idazkari nagusi izendatu dituzte. 750 urte Arrasateri karta modula eman ziotenak. Sortu alderdi mugimenduaren legeztatzea. 2008an, Nobel Subrepara askatu duzko nabagoza. Pepe Mujika Arrasaten egon zen. Arrasaten den gure esku dago gizartea eraginduan. 2015, Ereina Janen sorrera. EAJko zinegotzia Arrasateko udaletxean. Katalunian, erreferenduma izan. Pensiodunen mobilizazioen hasiera. Euskal Handiko lehen ariketa soziala ingeuen. Arrasateko bilgune feminista sortu gauen. 2021 urtean, Bakarlari bezala bere material aurkeztu. Arrasate musikalek 50 urte egingo ditu.